a la que vuela, a la que amanece, a la que sonríe al sol, al viento, a las nubes. Gehiago eskaini eta bataz beste ehuneko 30 gutxiago kobratzen dugu emakumeok. Denboran pobreagoak gara. Soldata arrakala eta zaintza lan ikusiezina dago. Etxeko barne langileak daude, neosklabutza egoeratan. Baita lan feminizatuetan dabiltzaten emakumeak, gero eta prekarizatuagoak. Eta nola ahaztu, eran egiten gaituzte, emakume izatearekin.